gozatuko, denaren babeskopia, denaren babeskopia. Oltzan hitzez adierazia, gorputzez iradokia, jantzi buru berokia, gozatu gure kontraesanen, aurreneko geltokia, aurreneko geltokia. Doinua nola? Lara lora lo, lira lora lo, nina no nano, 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 nina no, nina no nano, nina no. Erabiltzen badet Pasaiako herritik doinua? Pasaiako herritik? Bueno, bai, puta. Mira, bertsolaritzarekin, nire lehenengo harremana izan zen ikastolan, ez? Han, euskerako liburuan agertzen zian, bertsoak eta, bueno, liburua irikita antxa agertzen zian, gizon, zar, txulibeltzian, txapeldunak, egia esan ez zitzaizkidan bat ere erakargarriak egiten. Baina, bueno, antxe ziren da, ikasi genizun ere, bertsoak, ez? Eta buruz ikasire bai, Jo, bera, beste fenomeno bat gertatu zen. Agertu zen ere, Maialen Lujanbio. Hau ere, gaztea, guapa, taneska. Nik, garai hortan, feminismoaren bidean, hasi berri edo, azteke. Maialen berak ere, ziurrenik, feminismoan, hasi berri. Baina bera, nik bera ikusten nunola bertsotan, eta barru-barrutik ateatzen zitzaidan. Apa neska! Horri orain, sororidadea deitze omentzalia. Nik bain badakit, etzala lehenengo emakume bertsolaria izan. Baina, netzako bai. Eta, Maialenekin batera, beste emakume batzuk bihurtzitzen plazandre. Eta ni, orduntxe bai, zaletzen hasi nintzen. Eta ez emakumeak zialako bakarrik. Hauetakoak, asko, bere buruare feministatzat hartzen zuten publikoki. Bueno, denak eraino, mordoska bat. Buah, hau panorama aldaketa honekin bai. Zer izan, estenatokian estenatokiko presentzia, diskurtsoa, gaiei heltzeko era. Eta bai. Orduan, zaletasuna asko piztu zitzaidan. Eta ez emakumeentzako bertsolaritza egiten zutelako ez. Ordurartekoa, gizonezkoentzako, eta soilik gizonezkoentzako bertsolaritza zalako. Eta gaur egun, ja zalea nahi zenetik. Punta-puntako bertsolariak ezagutzen ditut. Bai, Maialen Lujanbio. Uxue Alberdi. Onintzan beita, Miren Amuriza, Miren Artetxe, Nerea Ilustonda, Maia Agirre, Maider Arregi, Rosi Lazcano, Araia Martín, Anela Baka. Hore bat da niretzat, gainera, ane, holtza zukin partekatzea. Bertso eskolan, zenbat ume, ez hain aske, hain imune, plazan dena
da utxune, maldan gora, bihurgune, gizona da, erdigune, saioz saio, unez une, gizona da, erdigune, baina zenbat emakume. Nire laguna ordean, ez da hola lotxa gehiegi dituen horietakoa, eta hori zatzerakoan, ba hori ni, eta ez dira. Kaixo! Honez eman iranteu! Deskantzua dago la zigarritoa pixa iteko, Ni, une horretan, lurrikara batek irentxi zamanin du, ni pozik. Etza lurrikararik egon, bai ordea, pedigriko euskaldunen, barreak eta adar jotzeak. Oso euskera txukunean hori ere bai. Horatzen du ondo? Bira, horrek mina itei. Nik uste olako esaldi bat botatzen duenari ega baldin badauka kendu egin behar zaio. Eta oraindik ega atera ez badu, 5 urtetan ezin goluka duzu. Mesedez! Oi, erdela gautxa da, borra bien! Mo! Ondo borratzen aldu? Era txukuna erabin. Ondo borratzen aldu? Bueno, bat kontuz, gauza. Baina, naiz eta niola pedigrikola ez izan, euskalduna, bai, eta batzutan etortzen zaizkit, tu euskara? Bai. Itzuliko? Bai, azken. Itzultzeko ainaren naiz izango, bai. Bota. No es no. Ez da ez. Ez da ez. Ez da ez. Ez ez. Ez Ez dala ez da ez. Ez da ez. Ez dala ez da ez. Ez da. Ostia! Ez da! Gurea oso zintzoa dela, derrigor zait esatea, begizuloak estalinaian, bisitatzen dut parkea, ume txiki bat bilakatu zait, nire eskaparatea, beti irriparregin beharra, baita ama izatea. Laburbilduz. Zuek ez, baina zuek kenduta, beste umeak molestoak dira. A ber, duen beste zer... Badakit, beste zaikapen kontua da. Jarri arretaz duen zapatetan. Presionante, Hau anistazuna zapatetan. Ketxoa gehiagi, Decathlon, baina tira, arreta jarri. Ikusten banekin nik euskal gizartean itzazala. Orduan, zaikapera nun jartzen dugun araberakoa da. Beraz, badakizue. Hane, zu, itzen malabarizaztean hortatik, zatik ez dizkiozu hitzak esaten. Hitzak, ikusteko, Xuxurlatu. Xuxurlatu, xuxurolatu, xurfolatu. Zer, gota jo. Mi
miazkatu. Oh! Miazkatu. Miauzkatu. Xuxurlatu, miazkatu. Euskera hain erotikoa da. Zixazaxo. Itzekin nola gabe? Hane, bota bertxoso bat. Hala. Bota biurrilaztan, naiza tximurretan, miako zikarakia ezurretan, goiko Espainiateko espaintzimurretan, izeber bat sortu zaitikin muturretan, tikin muturretan, tikin muturretan. Probatu, a ver, behingoz, utzi bertsoa eta prosa erabili, Astu rimak, astu silabak, eta zuriola barrutik, zeateatzen zaizu, zutzako zer da violentzia. Eta kontatu baino, 13,5 silaba dira da, 13,5. Ez dira rimak berritzaigu, prosa, ze tortze zaigu, bai, venga. Niretzat violentzia da, ez etorri etxera bakarrik entzun, arriskutsua izan daiteke. Etxera eta etxean? Eta violentzia da tirita normala, eta neskentzako tirita. Eta violentzia da hezkuntzan hezkidetza planak hautazkoak izatea, eta violentzia da zugabe burua galtzen ari naiz, inorez bezala maite zaitu dalako benetan, burua galtzen ari naiz. Ze violentoa. Eske batzutan violentzia sartzen dute horrela ritmo dantzagarri batzuetan, eta baina violentoa. Gainera, ez hori bakarrik gane. Zuri entzun da, niri barruak astindu egin zaizkit, eta badaukat ere zerbait esateko. Violentzia da, testu liburuetan, historia, emakumeak aipatu gabe kontatzea. Eta gero entzutea, emakumea zaintzaile hobeagoa da, natura esentziaz. Eta zukumean noizko arroza pasatuko zaizu. Atletikeko nesken, liga irabazi, eta prentxaurrekora komunikabiderik ez agertzea, violentzia da. Eta gero esatea, ai, justu gaur, ezin da gabarra atera, marea gora, marea bera. Zerren ez bezalako neska batek gauean bakarrik, hori entzun behar izatea violentzia da, eta violentzia da astebururo norbaitekin dabilen mutilari putoa moa deitzea eta neskari puta bakarrik. Aski da! Neska, ze genio txarra zertzaude hilerokoarekin, ala! Ez da inbesterako izan, Ez exageratu.